Ezekiel 14 urteko gaztea da. Emakume zinguraturik bizitzera ohituta dago, amarekin eta arreba Mariarekin. Aitak txikitan abandonatu baitzituen. Bestalde, kuadrillan bere lagunak ditu, eta hauek eguna lokalean pasatzen dute. Kuadrillan, lau dira. Ezekiel, Etxe, Ola eta Leon. Beste gazte guztiak bezalaxe, enbat gauzetan du burua. Lagunetan, eskolan, lokalean, baina batez ere nesketan. Gainera, kuadrillako inork ez dio neska bati musu bat eman, eta denak errekaz daude. Baina, ideia hon alda neskak lagunetartean sartzea? Gertatuko alda mutilen batek neska bat musukatzea?